Gaurko iragarpenaren inguruan hiru gauza esan nahiko genituzke. Lehenengoa, gaur etak egin duen iragarpenaren ardura etarena da, eta zentzu horretan esan dezakegu etak erabaki duela, eta beraz, etak iragartzearekin batera, etak bere ardura hartzen duela hartutako erabakiaren aurrean, eta beraz, etaren ardura da, eta hori argi eta garbi utzi nahi dugu. Baina zentzu berean, hori horrela baldin bada ere, ezker abertzaleak argi utzi nahi du, eta horrela erarazi nahi dio Euskal Herriari eta Euskal Gizarteari, aldiz, prozesu demokratikoaren kolapsua eta prozesu elkarrizketatuaren inguruan eman den blokeoa, Espainiar gobernua eta Eusko Alderdi Jeltzalearen ardura direla nagusiki. Eta beraz, hori ere oso argi azpimarratu nahi dugu. Eta hori guarrenik, berriro ere azpimarratu nahi dugu, etorkizunerako uste bai dugu, nola baiteko irakaspen importantea dela, halako prozesuetan, suetenak eta ekintza armatuen etenak, prozesuaren parte bat besterik ez direla, eta ez direla prozesua. Eta zoritxarrez gau, hori ere berriro ere ikasi egin dugu. Hau da, distentsioa, eta etaren suetenak prozesuaren parte badira, baina ez dira prozesua. Prozesua gatazka politikoa gaindituko duen prozesu bat da, eta beraz eduki politikoz jantzitako prozesu bat da. Hirugarrenik, esango dugu, gure ustez, zer dela eta iritsi garen egoera honetara. Gure ustez ez dago, inondik inorarez, Espainiar Estatuaren partetik eta Espainiar gobernuaren aldetik, inongo ambizio historikorik gatazka politikoa gainditzeko.